eta elkartzea oso emankorra izango dela datorren urteetan. Nire zendutako irakasle batek Estatu Batuetan esaten zidan boterea ez dagoela politikan, baizik ez da diruan ere, baizik eta ametsak sortzen dituenen artean eta kontatzeko gai den horrengan, beraz boterea areto honetan eserita dago. Hau da, kontatzeko boterea, memoria egiteko, asmatzeko, etorkizuna esploratzeko, fantasiaren gramatika zuengan guztiongan dago. Ez digoke deialdi gaitasunik sormenen aldetik independentzia ez badago eta apostua egiten ez balin bada elkar ulertze bat pertsonen artean. Hau da zinema eta Radio Televisión Españolaren eginkizuna zerbitzu publikoa den aldetik, hauxe da hain zuzen ere. Zinemari askatasuna ematea, barkatuko didazue hitz horregatik. Es darle una base. Oinarri bat ematea, egonkortasun bat, segurtasun bat, erregulartasun bat batez ere. Bizitzean badakigu denok ezin dugula isolatuki bizi. Hau da, baten borrokak porrota ezagutzen dituela. Eta ez bali badago komunitate espiriturik aurrera egiteko eta elkar trukatzen duenak eta partekatzen duena. Eta esaten duena, guazen elkarrekin egitea, bestela horrek ez du aurrera egingo. Uste dut, benetan, aukera paregabea dugula datozen hilabetetan eta datozen urteetan. Mundu aldatzen ari da noski, eta baita ere Europar Batasuna, baita ere globalizazioa eta inflazioa. Eta baita ere bizi baldintzak aldaketa klimatikoak ekartzen dituen horiek. Eta horrek eraman ezin gaitzake alternatiba negazionista batera eraman. Ezin dugu itxaroten bakarrik gelitu baizik eta etorkizun alkarrekin asmatu behar dugu, eraiki dezagun denok batera metxeginez, aldatu ditzagun ingurabarrak ze askotan, rutina eta inertzia da frenoa eta lastrea. Y yo creo que la oportunidad de la conquista del futuro la tenemos. La tenemos porque... Eta elkarrekin dugu ez ere dagolako definituta elkarren artean. Eta definituta dugu ikusetzunezko industria konposatzen dugunen artean, askoz ere gauzak gehiago egin ditzakegu elkarrekin. Atalka ibili beharrean, baganaka ibili beharrean, komunen jarri berritugu gura ametsak eta ez bananduta ibili. Askoz ere amets gehiago izan ditzakegu komunean praktikara eraman da. Aldaketa xehetasun txiki horiek beren tokian jartzen bali badira bere termino justuan eta haundian pentsatzen badugu. Herrialde honek erakaldatzeko beharra du, ikusentzunezko industria bat izan dezakegu, Europan hirugarrena izan daitekeena oso denbora gutxian, proiektzio handia duena, Espainiararen bitartez, aliantza soenduak dituenak Iberoamerikarrarekin eta Europan ere bai. Eta aprobetxatu, nire parte hartzaren amaieran, Next Generation, funtsak erabil ditzakegu ere, resilientzia funts horiek aprobetxatu dezakegu. Modu bikainean, 2 urtean, zinema espainiararen kultura aldatzeko, bere sormena bultzatzeko, zalantzari gabe, eta bere nazioarteko arrakasta ere sustatzeko, onenak izateko, gure exigentzia pertsonalen barruan. Oso labur aurkeztuko dut, eta gero nahi baduzue, partekatuko dugu elkarrezketatxo bat. Zertan datza testu hau denok ezagutzen duzuenak? Zer ematen du eta zer garatu dezake lehenik eta behin testu irekia da. Ez dago itxita inondik inorare, irekia dago elkarrizketara eta mundu guztira niri gustatzen zait, hitz egiteak, adostasuna lortzea, iruditzen zait oso garrantzitsua dela batez ere akordio puntuak azpimarratzea. Proposatzen dugu Radio Televisión Españolaren aldetik, eta ikuditugun bilerei esker eta solasaldi esker, mezu elektroniko esker, azken ordukoak ere, eta hasiera bat markatu nahi izan dugunekin. Ez muga bat inondik inorare hasiera bat, baina hasiera horrek badu oinarrizko osagai bat, hau da Radio Televisión Españolak alik eta duen guztia egingo du Espainiar zinemaren alde. Ez du inolako langarik. Oztoporik errepasatu egingo du zer egin dezakegun guk, eta adi egongo gara Radio Televisión Españolaren aldetik zuek proposatzen diguzuen guztien aurrean, hemendik aurrera. Eta postua da sortzea aliantza bat, foro bat, plataforma bat, elkar ulertzerako plataforma bat, plataformen abientaliak erabiltzeko. Ez naiz puritanoa horretan, azalduko dizuet labur-labur ezagutzen duzuen testua,
eta nola garatu daiteke. Esaten dugunean bi aldeak, esaten dugu alde ugari. Ez da Radio Televisión Española alde batetik eta beste alde batetik federazio bat. Ez, alde asko daude, federazio informal bada, elkarrizketa sakontzeko eta aurrera egiteko. Eta utziko dionak Radio Televisión Españolari konpromiso batzuk hartzen, gure ustez zuen nahiekin. Eta denon onerako izan daiteken horrekin gu, lehenik eta behin, aitortzen dugu, eta aitortu nahi dugu, sektorearen iraultza global baten aurrean gaudela, digitalizazioarekin, eta geoestrategia berri batekin. Aukera paregabea dugula, aprobetxatu ditzakegula Europar funtsak, baina baita ere merkatuaren zertzeladak. Radio Televisión Española orain arte akuilua izan da, edo izan nahi dugu ambizio handiagoarekin hemendik aurrera. Gainera nahi dugu ez liderrak izan bakarrik, baizik eta aldaketa horren oinarri ere. Beraz, zuen nahiak eta zuen proposamenak are garrantzitsuak izango dira gureak baino. Ze besteak beste guk finantzatu egiten gara estatuko aurrekontuarekin, hau da, herritarrek ordaintzen dutenarekin. Eta gainera uste dugu, irmoki, gaur egungo gobernuak esan du, baita ere Naide Calviño lehendakari ordeak esan du, beste hainbat ministroak ere bai, kultura ministroak uste dugu gauza asko dugula egiteko Europan eta munduan. Eta gure ambizioak handiak baldin badira. Beraz, has gaitezke, erreformatzen aldatu behar diren gauza batzuk lehen bizi. Radio Televisión Española konprometu egiten da, handitu egingo dituela datozen ekilatietan egiten duen inbertsioa zineman, bai zinemaren mailaren bitartez, zinemaren lege orokorrak horretara behartzen du, baina gainera eskubideen erosketak egiteko orduan. Uste dut hau gai garrantzitsua dela. Eta orain arte, ahal duguna egin dugula Radio Televisión Española eta lehen konprometitzen gara 3 mailatan egitea, lehen da bizi. Apustu zinematografiko batzuk, inbertsioa behar dutenak, handia gainera, hor lan egingo dugu apustu hauek gure programazioaren buke intsignia izan daitezen, programazioa prime timeen ere bai. Pixka bat erago joan nahi du testutik. Hemen testuak aipatzen du Zinema Espainiarra egingo dugula, Zinema Espainiarra emitituko dugula prime timean. Gure aukeren arabera, ja hasiko gara denboraldi honetan astean behin eskainiko diogu Zinema Espainiarrari. Nik uste dut lehen urrats honekin, kontutan hartu gabe zer esan dezake Kantar Mediak, badakizuen ni ez nago, ez gehiagi filo, dezima hoien amartar hoien artean, nik uste dut Espainiako zinema bultzatzeak apustu garri bat egitea dela ikusgaitasunaren arte alde. Eta publikori lortu egiten da, bere maitasun hori erakarriz eta hori perseverantziarekin egiten da. Beraz, lehen urrats hori emango dugu. Eta bigarrenez, zinema mailan, premium mailakoak eta batez bestekoak ere, edo maila ertainekoak alde batera utziko ditugu. Baina pelikula horiek, film horiek, 2-3 milioi eurokoak izango dira. Eta gero, apustu egingo dugu ere egileen zinema bultzatzeko, esperimentazioa bultzatzeko, mantendu egingo dugu baldintza guztiekin. Ekitatea, berdintasuna, aniztasuna, baita ere, hemen hizkuntza koofizialez hitz egin nahi dut, edo Iberiar Peninsulan hitz egiten dugunak aberastasun bada, eta kontutan hartu behar da gainera programatzeko orduan. Eta konprometitu egiten gara baita RTV bezala, 3 hilabeten balorazio bat egiteko, antena eskubideak erosteko, erregulartasunez, sistematizitatez eta kontu errendimendu hobea eginez ebaluazioei dagokienez. Eta beti ere elkarrizketa etengabea izanik zuekin. Gainera, birpentsatu eta birdefinitu egingo ditugu, filmen ustiapen sekuentzia ezin dugu duela markada bat ezarritakoarekin jarraitu. Elkarrekin pentsatuko dugu, esploratu dezagun bide malgu bat sekuentzia hori aldatzeko. Eta gainera guazen aldatzea antena eskubideen erosketak, akordio estandarizatutari izan bali magara. Hori behar du sektoreak, egonkortasuna behar du previsibilitate bat, eta behar du plangintza eta konpromisoa. Beraz, gure asmoa da, baita ere,
ekoizle guztiekin bat egitera eskatzen dutenak, modu askean, lagundu egingo diegu ideia bat hasieratik lantzen, azken ekoizpen baldintzetara iritsi arte guztiapen arte kolaborazio bat izango da, pixkanaka hobetzen joango garena, baina jadanik martxan jarriko duguna. Eta hemen ere honek esan nahi du ustiapen leiho batzuk birpentsatuko ditugu elkarrekin, hainbat ustiapen aldi batzuk konprimatu egingo ditugu merkatuarekin zerikusiak ez baitute jadanik. Eta gainera haiek segmentatu, ze orain arte egiten dugu oso razionamendu zabalak eskubide guztiak biltzen dituztenak. Behar da, hobeto aztertuko dugu mundu digitala, nola egin dezakegun segmentazio hori. Eta gainera aztertuko dugu, nola ustiatzen dugun edo nola sartzen ditugun nazioarteko kanalaren eskubideak. Datozen egunetan, jadanik egin dugu, lanean ari gara. Apustu oso tinkoa egingo dugu Radio Televisión Española proiektatzeko kanpoan premium kanala zainduz, herrialdearen kultura zabaltzen duena, baita zinema ere. Are gehiago esango du, zinema aurretik jarriz, baina gainera kalitatezko kazetaritza eginez. Eman ditugu lehen urratsak Kolonbian ezartzeko, lehen kapital hiriburu gisa, eta gero Mexikoan egingo dugu. Eta hor zinema funtsezkoa da. Ze, Iberoamerikan ikusten bagaituzte da telesailengatik, zinemagatik eta gure iruditeria kulturalagatik eta gure historiagatik. Eta hori erabakigarria da. Eta irekita gaude, beste nazioarteko kanala batzukin lan egitea, bai zinema bakarrik egiten dutenak, beste plataforma batzukin, gureekin, eragiketa hau ere katalizatzaile bat izan dadin, koprodukzio handi nahiago bat egiteko, merkatua bilatzeko, ez bakarrik Iberoamerikan, baita ere mundu mailan. Guri, hau apustu funtsezkoa iruditzen zaigu, baina Radio Televisión Españolak ere badu behar bat, ni kultura eta hezkuntzaren mundutik nator, uste dut asko egin behar dugula zinemarentzat, kulturan eta hezkuntza arloan. Haurtzarotik, sortzen baditugu baldintzak, Espainiako zinema onartua izan dadin, sortzen baditugu baldintzak Espainiar zinema irits dadin, eskoletara, institutuetara, ikastetxetara. Zentzu honetan, duela urte batzuk, Europar Batasunak eskatu zidan, azterlan bat egiteko, ikusteko ondola sartu ziteken zinema Europar eskoletan. Hain gauza sinpleak, adibidez, irakasgaiak ordu bete irauten bali badute, hori eragozpen bat zen zinema ikusteko institutuetan. Hemen egin behar da lan erabakigarri bat, sartu ahal izateko, erakutsi ahal izateko Gasteiz zer den Espainiako zinema. Baina hori ez da bakarrik eskubideen erosketa, baita ere implikazio pertsonal bat behar da, antzezleena, zuzendariena, kritikariena, eta bat. Beraz, lan egingo dugu pedagogia sozial horretan sakonki. Gainera, lan egingo dugu buru belarri, zinemaldiak sustatzeko, eta guk hautatu ditugun filmak sustatzeko zinema mailan. Hori egingo du Radio Televisión Española, baina guztiengatik zentzu horretan, datorren astean firmatuko dugu akordio bat Malagako zinemaldiarekin. Han Radio Televisión Españolak ere babesle ofiziala izan dadin Malagako zinemaldian, baina esaten dizuet, hemendik hilabete gutxitara Espainiako zinemaldi guztien babesleak izango garela. Eta irekiko dugu ere bai, Yo desde la Unión Europea de Radiodifusión. Eta gainera Big Five hoien barruan, Europaren barruan, ahalegintzen ari naiz, akordiotara iritsi nahi dutelako, telebistekin, zinema zehazak sustatzeko akordio bat egin dugu ere arte katearekin, integratu egin gara arte kanalarekin, kofinantzatu ahal izateko ikusentzunezko sormena Europa osoan. Hau, ekintza hau, Frantzian, Frankfurten erakutsiko da, liburu azokan. Eta promozio sistematikoa egingo dugu, kate guztietan, lehenengoan bigarrena, hirugarren laugarrenean, gure plataformaan ere bai. Eta gainera, sektore arteko topaketak bultzatuko ditugu, orain arte egin dugun bezala, zuekin, eta ikorekin batera, zentzu handia baitute, eta horrela ospatu egingo dugu elkarrekin eta elkarrekin bezatuko dugu etorkizuna. Eta honekin batera, beste gauza asko aipatu daitezke, martxan daudenak. Leioak ireki, gure plataforma berrian,
plataforma berria esaten dut, ze inbertitu egin dugu, Espainiako gobernuari esker, 20 milioi euro, adimen artifiziala aplikatzeko, eta hori jaurtitzeko aprobetxatuko dugu ere bai, gobernuak eman dizkigun 75 milioi lanbide heziketa bultzatzeko zinema arloan, eta baita ere gure LTV plataforman ere inbertitu egingo dugu ondarea eta zinema ondarea sustatzeko. Baita ere borroka egingo dugu, amaitu baino lehen, bideo bat jarriko nahi dizuet formazio prestakuntza programari buruz, eta ondoren nahi balin baduzue, solasaldi bateko dezakegu nahi izan ezkero. Baina, hilabete honetako 26an, bulego bat erikiko dugu, eta zuen edokizunaren zain egongo gara, zuen proposamenen zain egongo gara Radio Televisión Españolan, hain zuzen ere Prado del Rey, Jose Pastorrek esango dizuen non, hasiera hau, elkar ulertze hasiera hau, ahalik eta lasterren bukatu edo burutu dadin, ekitaldi potente bat egingo dugu, zinema espainiarraren potentziaren aurrean erakusteko Radio Televisionek egin nahi duen akordio sendo hau, eta horrela marraztu dezagun datozen urtetan egin beharrekoa. Beraz, mesedez, bideoa. Con el proyecto AZ, llega donde quieras. Un nuevo hub de formación en contenido. Prestakuntza taldea, eduki digital aurreratuak 40.000 lagunetik gora prestatzeko herrialdean proiektu funtsezkoa 2025ean eta errekuperazio programan ere bai lana sortzeko eta lankidetza publiko-pribatua sortzeko ikusentzunezko sektorean. Az proiektuak ikaskuntza praktikoa bultzatuko du eta espezializazio online eta aurrez aurrekoa egingo dugu gazteei zuzenduta. Aktiboan dauden profesionalak eta langabei ere zuzendutako prestakuntza egongo da. Lanbide heziketa mundu guztiaren esku. Unibertsitate masterrak eta birziklatze ikastaroak profesionalentzat. Prestakuntza modelo hibridoa erantzun egiten duen diona merkatuari. Proiektu horrek aurre hartzen dio ikusentzunezko proiektuari. RTV instituturen bermearekin, 75 urteko prestakuntzan liderrak, ikusentzunezkoetan, teknologia eta medio aurreratuenekin. Igo zaitez etorkizunera egin zurea, egin zazu zeu. Por la atención y... Eskerrik asko zuen arretagatik eta hasi esbedi elkarrezketa. Hola, buenas tardes. Bueno, muchas gracias por su exposición. Arratsaldeon, mila esker zure azalpenagatik, benetan hitz pozgarriak izan dira. Nik galdera bat egin nahi nizuke. Nola sistematizatuko da akordio hori arterekin? Gehiago azpimarratuko dirako produzioak Frantziarekin, berbada nire produkzio lehorroan zentzu handia izan dezake horrek. Gu sinatu dugu akordio bat, bikoitza, ez da atxikipen bat, kolaborazio bat. Gu integratuko gara Radio Televisión Española arteren zuzendaritzan. Bestek dauden moduan, eta gainera funts bat sortu dugu, funts komun bat, koprodukzioa bultzatzeko arteren eta RTV-ren artean. Hau da, zenbateko jakin duena, baina urtero zabaldu ditekena. Eta sortu dugu jarrepen batzorde bat, non haien interesak eta guren interesak partekatzen ditugun, eta ja baditugu 2 proiektu laster abian jarriko direnak. Honen komunikazio publikoa Frankfurten egingo dugu urrian liburuaren azokan. Hola, buenas tardes. Arratsaldeon, Jose Manuel Nicolás Margines Edibuseko presidentea. Eta eskatu nahi nizuke, mesedez, plan berri honek ez zera animazio alde batera utzi. Hau da, Radio Televisión Española ere oinarria izan, animazio espainolaren sustatzailea izan dadila. Konpromisoa hor dago, aipatu dugu, animazioan. Az proiektuak ere elementu asko ditu,
arlo horretan, eta gure klan kanala ia osoa, gai honetara eskineta dago, klanekin, klan pleizetarekin batekin nahi dugu, ordu batera arte klan izango da, eta gero, ordu batetik aurrera, pleizeta. Baina gure apustua, inbertsio handia edo gastu handiena animazioan, bai, hori bermatuta dago. Sí, por supuesto. Por supuesto. ¿Alguna sugerencia, alguna pregunta, algún comentario? No hace falta que... Sí, aquí. Solo felicitar, talante, actitud... Zorionak eman zuen talanteagatik, zuen gogoengatik eta etorkizun itxaropentsuago eskaini nahi diozuelako Espainiar zinemari, animazioari ere bai. Beti hitz egin dugu animazioaz, harreman horretan, importantea da denontzat. Beraz, zorionak egin duzuenagatik. No, pero felicitaros a todos. Bueno, zorionak zuei guztioi, noski, gu bakarrik oinarria jartzen dugu. A ver, el cine es un ecosistema. Zinema ekosistema kompleksu eta zaila da, zuek nik baino hobeto dakizue industria bada, sormena da, eta arrisku ere bada, eta porrota da gaizki ateratzen bazaizu. Beraz, Nada prospera, como lo ezer ez du aurrera egiten esan dudan bezala, ezer ez du aurrera egiten isolatua. adelante. Hau da, arbrera balimagoaz ez ba daude benetako gertakariak, hau da, hilerriak intentzio honez beteta daude. Baina hemen ez dago asmo kontu bat bakarrik, hemen prime time egin nahi dugu, sinatu dugu prime time egiteko, hitzarmen horiek sinatu ditugu, borrokan jarretuko dugu horretarako, talde zoragarri badago lan hori egiteko, indartu egingo dugu gainera ekipoa, eta kitxo, hemendik aurrera. Falta da nolabaiteko koordinazioa, kultura ministerioarekin. Elkarrekin lan egiteko orduan, eta industrialek horrago bat sortzeko orduan, eta erronka hori hor dago, eta gero, badago gauza bat beti harritu egin hauena. Inor ez da inoiz kezkatu, ez kultura ministerioan, ez Radio Televisión Españolan, ikusteko nolakoak diran ekoiz etxeen maitzen kontua. Eta komunikazio hori falta da gehiago hitz egitea horri buruz. Bueno, koordinazioa Radio Televisión Española eta kulturen artean ezin hobea da, kontua da. Orain ezin dizut aurretik egindakoa hitz egin, baina orain egia esan komunikazioa, bueno, beraien artean, mailak, ni behintzat, Radio Televisión Española aldetik, ez dakit esango duen ministro, baina ni oso pozik nago dugun koordinazioaz. Esango nuke, gainera, koordinazioa bultzatzen ari naizela ere Radio Televisión Española, eta aitortu nahi dut, eta uste dut, ez dugula, aztu behar sekula. Radio Televisión Española nahiko deskoordinatu egon da barruan, horre egon dira nitxo mediatiko batzuk, batasun nitxo batzuk, eta etzen erraza mai batean eseraraztea, adibidez marketing komertziala, erosketa esaila, zinema maila, la doseko zuzendaria, la unoko zuzendaria, programatzailea, komertzializatzailea, bueno, berbadan, nik oso zakar bota dute, baina nire bigarren bizitzan berdin egingo nuke. Denak eseri behar dugu, informatzaileak. Zinema programazio onena dugu herrialde osoan, eta gainera Europako onenetakoa. Irratian, telebistan, eta bar. Eta koordinatzen dugu hau guztia, bestela, gauza harrigarriak gertatzen dira, ojo kritikoko zuzendariak ez duela adoseko zuzendaria ezagutzen. Eta oso gertu gabe, koordinazio hori falta da. Nik uste dut horrek asko emango duela, eta koordinazio horretan laguntzen badiguzue, exigentziekin, hau da, emaitzen kontua funtsezkoa da. Denontzat, noski kontuan izan behar dugula. Eta gainera, gardena da, ze enpresa baten amaieran, denok bere emaitzak aurkezten dituta bere galera, gero irabaziak, eta Radio Televisión Españolak ere gauza, bere egin behar du zailtasuna ditugu, ez. Ni joan den urtean izan dituen zailtasunak zen, etekinak ez egitea. Hori argita garbi dago. Ze 28 milioi euroko etekinak egitea ez du zentzurik. Beraz, hobeto gastatu behar dugu, hobeto inbertitu behar dugu, garaiz.
eta horrela kontuak orekatuak izan daitezen. Eta zuek horretan laguntzen badiguzue, pozik egongo gara. Eta makinak hobeto izango dira denontzat, nik sensazio badut. Edo aldatzen dugu, edo aldatu egingo gaituzte. Beraz, nik nahiago dut aldaketaren neurrian jun, baina horretarako konpromisoa izan munduarekin ere bai. Y así, medidas como la de arte, medidas de hablarse a la cara. Neurriak, Kanal 22 Mexikon, zinema kanal bat jarri du abian gu gauden lekuan. Hub audiovisualak eta gu dugun gaitasuna produkziorako ikaragarria da, baina ni joango naiz, aurkezpenera, Simon Putzek egingo duena, Alicanteko estudioaren irekierara, eta horrela gauza asko daude. Ez bakarrik Espainiar ekoizleentzat, baita ere nazioarteko ekoizleentzat. Egin dugu topaketa bat Radio Televisión Española, lehena Foro Hispano-Arabiarrean, etorri dira dirua duten eta ez duten arabiar herrialde guztiak interes handiarekin eta galdetu digute zinemagatik. Eta ez dugu zertan Turkiara begiratu. Espainiara begiratu ezakete. Eta gauza bere Iberoamerikarrekin ambizio kontua da, eta ez dugu lartu behar, eta guk amets egin behar dugu hitzarrik, egin dezagun ametsa elkarrekin. Presidente, solo una... Presidente, apuntetxo bat bakarrik, hartxo bat bakarrik, zoragarria artearena, ze Frantziarekin koprodukziak egitea, egin bat pelikularekin ditu beraiekin, eta bestela arte etzen sartzen, edo alemanak ziran beti, arten edo frantziarrak beti. Beraz, zoragarria, hor egotea, mai horretan arterekin. Eta nik koordinazio mekanismo bat aurkeztu nahi duzeko gorra zaretelanean horretan esate baterako, lehen Channel 4ek bazuen mekanismo bat ekoizleekin harremana izateko modu operatiboan, eta bikaina gainera. Aurrera joan proiektua, hurrengo fasera pasatzen zen, commission editor bat jartzen zizuten, beti kaso egiten zizuten, beti norbait zegoen zure proiektuaren kargu. Eta eredugarria zen, errekuperatu dezakegu, aspaldi ez dut ingelesekin lan egiten. Ez dakit hori martxan jarraitzen duen. Bueno, ez duzu kaudilismorik egin behar, ez duzu molestatzen, ez duzu sartu beharrik. Eta gainera lagundu egiten dizu aurrera egiten eta beti adituen eskun. Bai, guk esate baterako arte gaian nik aspaldi ezagutzen dut presidentea, kasualitatez, oso ondo moldatzen gara. Eta uste dut zuk esaten duzuna argi dagoela. Guk egin dezakegu deialdi batzuekiko, badakizue zein den arteren luka, badakizue zer nahi duzuen, zer bilatzen duten, denok ezagutzen dugu elkar. Irekitzen dute ate bat proiektuak aurkezteko eta arteren mailera emateko, eta hori garden argi dago. Hor bederatzen daudela, hautatu egin beharko da. 2 filtro izango dira gurea, haiena eta danena. Baina, nik uste dut, eta Channel 4ko gaia ere ezagutzen dut. Aspalditik. Nire asmoa da, proposatzea laborategi antzeko bat, medialab bat, proiektuak garatzeko eta irekia izango dena. Hau da, guk sortzen baditugu adituak proiektuak garatzeko zuekin elkarrizketan eta garapen unitate horretan sartzen badugu kanpoko talentua, naiz eta korporazioak askotan oso itxiak izaten gara. Eta horrek ere gusten du, gaizke ari garela, ireki egin behar dugu gure burua. Tarteko leku bat sortzen batugu zuekin, gazteekin, hau da, arriskatu nahi dutenekin, edo adinekoekin, komatxoen artean, ezagutzen esan nahi dut. Norabait tutoretze bat egin dutenak, eta hori dena kudeatzen bali badugu, Europar Batasuneko funtsak erabiliz, hau da, gure gaitasuna erabiliz, Biblia erabiliz adibidez, edo gidoia hartuz, ustiapen komertziala egin arte, dena batera egin dezakegu denok, elkarrekin, denok, gehiago dakigu. Eta hori ez izateke ezer zaila izango guk instalazioak ditugu. Nire asmoa zen instalazio berri batzu sortu ditugu Valentzian, espazio zoragarri bat lagatu digute, baina deszentralizatu egin behar da. Sevilla dugu, Zaragoza, funtzionatzen, Madrid, eta modu sistematikoan egin dezakegu, proiektua erabiliz. Zen proiektu hau, zuekin elkarrizketan, garapenak ekarritzake, baita ere
beste ogibide batzuk soritzake, botila lepo asko daude hainbat ekoizpenetan, ez dagoelako prestatuta jendea. Gaitasun hori azeleratu egingo du ahalik eta gehien. Egin daiteke 6 hilabetean, modu intentsiboan, egin daiteke kapazitazio bat. Beti ere ezagutza behar pertsona egokiei transferitzen bazaile. Eta hori egin daiteke sare bitartez, sare neuronalen bitartez transferentzia egiteko, ez direnak zailak lortzen. Eta baita ere Espainia trascendituko dutenak, Espainiatik harago joango dinak. Apustua ez bakarrik tokikoa, edo Espainiera ez bakarrik izan behar du hainbat hizkuntzatan. Eta hasi behar du ja. Eta ja hasiko da, gu aurrete bagoaz. Bestela frantziarrak lortuko dute baino lehenago, eta nahiago dut guk sortu, eta frantziarrak atzetik etortzea. Hori importante iruditzen zait. Eta gure atzetik datozenez, medioen integrazioan hori egiten ari dira. Frantziar telebista du, alde batetik, irratia, nazioarteko telebista, eta bar, ez orain, gure ereduari jarrituko diote, integrazioa, eta zeharkakotasuna erabakietan. Eta hor, zinemak eginkizun handia du. Espainiak gaitasuna du liderra izateko Europan, liderra izan behar du Europan, eta bestela galdetu Alcarazi tenistari. Juguemos fuerte. Bueno, soy María Luisa Gutiérrez. María Luisa Gutiérrez naiz, zinemaren estatuko elkartea, eskerrak, txalo bat falta izan da hemen. Ze dokumentu hau, lehen dokumentu bat da, zuk esan duzun bezala, irekia dago, eta bildu egiten ditu guk ekoizleak azaldu dizkizugun kezkak. Eta oso garrantzitsua da naiz eta kopuruak ez aipatu, konpromisoa garrantzitsua da. Handitu egingo delako inbertsioa zineman, irutu ez oso interesgarria, ez dakit denok jaso dugun, baina eskubideak erostea eta inbertitzea zineman, balio bat ematea da zinemari, kate publiko gisa. Agerian utziz, programazio etengabe bat egongo dela prime timeen, eta ez dela geldituko Espainiar zinema latetan sartuta. Ze hori askotan esan dizuegu, eskerrak, beraz, leiho horiei buruz hitz egitea, eta baita ere 21. mendean eta 2022, ia 23an, kontuan izatea emaitzen kontua, Gerardo Herrero esan duen bezala. Bai ekoiztetxekoak eta zezeltasunak ditugun, ekoizen aldetik, nolabait bateragarri egiteko Radio Televisión Espainolako eskubideak beste finantzazio iturri batzukin beharrezkoak direnak film horiek iritsi bertuen tokira. Eskerrik asko, beraz, kontuen izateagatik sustatu egin behar ditugula Radio Televisión Espainolako filmak pribatuetako zinema bezala. Importantea da RTV partizipatutako film horiek bultzatzea eta sektore artekako bilera horiek ere garrantzitsuak izango dira. Lehen urrats bada, baina zure esku egongo da, hau denak azkenean asmo karta bada, gutun bada, zerbait historiko egiten ari zara, baina espero dezagun zerbait handi bihur dadila. Zure esku egongo da, eta zurekin dauden guztiengan, baina mila esker zure lehen urrats horrengatik. Eskerrik asko. Seguro ez dagoela nire esku bakarrik. Gainera ez du zertan pertsona baten esku egon, hau garrantzitsuagoa da. Kolektiboa da, egunen batean nekatu naiteke, baina aurrera jarraitu behar dugu, hori garrantzitsua da. Nekatu daukan adinagatik, gaina familia konpromisoak ditut. Nik esango dudana da argi eta garbi. Ni Radio Televisión Españolara itxin nintzen eta 100 film aurkitzen dituen proiektatu gabe. Eta inbertsio gisa hartzen dira, gastu gisa ez dira hartzen, eta han biltegieteta daude ez dakigu zertarako. Eta proiektatu dituztenean egin dute orrutegi oso sonambuloen edo lo ezin egin dabiltzan jendearentzat. Beste leku batean egon behar lukete film horiek, baina han lata asko daude, erdi botata, ez dute zertako balio, zertarako ez da ulertzen. Behar da, ekoitzi behar da modu inteligentego batean, eta apustu egin behar da serioki honen alde. Zinemak, ados egon daiteke, izan behar du gastu bat, eta ez inbertsio bat, eta izan behar du arrisku bat, eta apustu bat. Eta hor, uste dut, jakiten dugunean nola indartu
ekoiztetxe espainiarrak, talentu batetik hasten direnak, baina Espainiar ekonomiaren pekatu guztiak dituna, segmentazio handia duena ETE-etan, eta inbertsio ahalmenik ez dugu. Eta hori zaurgarri egiten gaitu, diru gutxikin edozin etorri eta erosi egiten du, eta asko eramaten du. Beraz, bakantasunak, defendigaitzake, talenturen aldeko apustuak egitea, eta ez apropiazio hori egitea diruaz jarririk mai gainean. Azkenean, sormenaren kaltetan da. Bakantasun hori batugu, batuzue, indartu behar da, injekzioa behar da, bermeak behar dira, denbora, ni ez nahu behar. Nik bilatzen dudana, hau denok errepika dezagun, eta denon horrein menean gelitu dadin, gero etortzen direnak, edo zuek, edo plataformak, medio besterik ez ezaten, bide honetatik jarraitzeko. Beraz? Ez eta txalo gabe apustu fuertea da, eta hiru aldez esan behar da. Bat, eta orain ikusiko dugun non, eta hirugarren nez jendea enteratu arte, ze egiten ari garen alegina gaur egun gobernuan eraldaketan inbertitzeko, prestakuntzan inbertitzeko, digitalizazioan inbertitzeko, ez da inoiz gehiago gertatuko. Behintzat guk ez dugu ezagutuko. Edo aprobetxatzen dugu orain, edo beste historia batera pasatuko gara. Eta nik nahi dut ametsa etorkizunekoa izatea. Eta ez lauturu hor nostalgiko bat. Bueno, esaten duten ez gaztelaniaz, lo breve lo bueno si breve dos veces bueno. Ez da bigarren señorik izango behintzat hemen, eskerrak, beraz, ministroari eta agintari guztiei beren babesik gabe ez genuken lortuko, beren bokaziorik gabe. Eta zuei guztioi eskerrak, emandako konfiantzagatik, elkarrezketa informalagatik, arkitu dudan kariño hori dana hitz egitera joan naizenean. Argazki bat egingo beharko genuke elkarrekin ez, gutxienez, mesedez, atera ezazuela argazki bat ikusgaitzatela elkartuta. Beste herrialde guztiek dar batean jarri dezela, eskerrik asko.